Ni Martin naiz. Eta ni Sofia. Eta nik 12 urte ditut, eta beak 11. Eta urtarrilekoak eta abendukoak gea. Ni Urtarrila urtarrilekoa. eta abendukoa. Jaiotze hilabeteak be badekola zerikusia emaitza akademikoetan, ez da? Ez dela gauza bera urtarrilean jaiotako umea izan edo abenduan jaiotakoa. Galdetzen digute gean urte berdinekoak, eta esaten dugunean baietz eta ze hilabetekoak gean, ez dakit. Gelditzen dira, ez dakit. Harrituta. Harrituta, bai da. Adibidez, 2 urteko geletara baldin bagoaz, urtarrilean jaio edo abenduan jaio, ia bizitza ereneko ezberdintasuna dago. Orduan, horri igarriko da motrizidadean, hizkuntza bera jasotzean eta igarriko da ezberdintasuna. Zenbat eta nagusiagoak izan ikasleak, desberdintasun horrek murriztera jotzen dabe. Lanak igual batzutan laguntzen gara bien artean. Hori da, adibidez nik eman badut ariketa bat, eta Sofiak ez daki laguntzen dugu, eta rebze bai. Proiektu honetan ez da ikusten horren besteko aldea, ze azkenean bertako proiektu materiala eta dana egokitute dekogu ume guztientzako, ez? Lapurtxu bet, haurin erritmoak errespetuten dugu, egunerokotasunean, ez egoteko horrelako aldaketan dirik. Kontutan eukitzen dugu urte hazikerakoak direnak amaierakoakin ezberdintasunik ez eukitzeko, kontutan eukitzen dugu taldiek eitxerakoan bebai distribuzio natural bat egoti, gelatan. Eta horrez gain, gelatan eitzen dugu zen taldietan bebai, zaiazen gara talde horrek heterogeneoak izeten. Adinez nagusizauak direnak, txikizeri gehiago laguntzeko da modu natural baten ikasketa hori gertatzeko. Uste dut ez zutela, gurasoak ez zutela nahi gela berdinean egotea. Zueneko zenuten edo ez? Ez. Hobeto bera... Bakoitzak bere historiak eukitzen. Oia. Aia ez da. Bera azugola.